gaurko gure gonbidatua Euskal Herrira etorri berri da, eta zuek guztiak oso ondo ezagutzen duzue. Begira. En Estados Unidos, la Reserva Federal debate en estos momentos si sube los tipos de interés 0,75 puntos. Bost urte New Yorken eman ondoren, bertan bizitakoak kontatuko dizkigu Amaia Uribek. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Amaia Uribe ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, edarto. Gogokin etorri zea, 5 urte ibilita gero atzerrian? A ber, janariz dedan geizden faltan bota doten geuzatako bat, así que bai, gogotxun ator. Bai, gu gatoz errezeta batekin, kubatarra, sandwich kubatar bat ingo deu, gero patata berezi bat, eta gero entxalada bat, bai, ni usten dut pixkatareak agungo zehala, errezeta honekin. Bai, sandwich kubanoa oso tipikoa da Miamin, handaue La Pequeña Habana deitzen den auzo bat, eta asko jaten da sandwich hori. Bueno, antzeko zerbait iten dugu. Ados, adi lagunak, saio paregabia dator, taldi berian errezeta, diala. Bueno, Amaia eta laguna, garatuko izute osagai hauekin nundik noa ebiliko gehan. Ados, hemen dazkau 3 errezeta esate batako, baten sandwicha dakau, sandwicha ingo deuna da. Ogilak iriki, ziapia eman, eta gero salamila sartu, dakau urdaiazpiko egozila, eta lomo egozita, lomo herria ere bai. Sartuko jo barruan, baitare luzokerra, eta egazta. Ingo deuna da, bertan sartu, gero emango jau gurina, eta hor dakau sandwichera, eta hor bukatuko dugu, bale? Bale, dartu. Gero, lagungarri bezala ingo dugu patata oso berezi bat. Patata saria deitzen dana. Eta ingo deuna da, ura berotu, hemen dakau patatan kopuak, nastuko ditugu ura patatan kopokin, gazta botako jau, olioa baita, birrinduko dugu, manga baten sartuko dugu, eta ingo dugu, saretxo bat bezala. Marra batzuk, beste batzuk, eta laben bukatuko dugu. Labetik ateatzen deunian, botako dugu, anixa, esentzia pixkat, zaporetxu egoteko, bale? Eta, bueno, gero ingo ditugu, gero entsalada bat ingo dugu. Toskanako entsalada. Eta toskanako entsalada iteko ingo deuna da. Hemen dazkau, arrautzatxuak, txikitxo hauek, ingo dituguna da egozi, eta gero ingo deuna da, gainuntzeko osagaiak, bueno, behitu, urrak ingo ditugu, pixka tostatu lapikuan. Ingo deu, gazta pusketetan, olibak ebai, pasak ebai, tomate ebai, dana pusketetan sartuko dugu bertan, eta hori alinatzeko ingo dugu alino bat, albaka, limoi, oreganokin, eta gainetik botako jo. Eta hori gutxi balitz, gabona pasadia eta ja regimen gaude, baina jaz zuzenia ezin dugu entxala eta fruta bakarrik jaten hasi. Orduan gaur pixka potente bilgo bat egingo dugu saltsa bat, ziape, maionesa eta ketchupakin, dana nahaztu eta oire lagungarri bezala jarriko jo. Ados? Reseta multikulturala. Multikulturala, hoiz esan ideia eta ea lortzen deun. Bueno, jarriko geha martxan zuen txaladakin lagunduko jazu, bale? Ni patatana martxan jarrikoet, eta hau ia bukarako utziko dugu, bestela ostu ingo zeizkigu, sandwicha, bale? Bueno, ingo deuna da. Patatantzako ura berotzen jarriko dut hemen, eta beste alde batetikan ingo izutena da. Boltxo bat hartu, eta zugun gozea adibez, feta gazta pusketakin, eta bertara botatzen. Olibak lau pusketetanin, bertara sartzen. Da, ni jungo naiz, bai arrautzak egozten, urrak xigortzen, eta jungo geha txirrik itxarrika. Dadoatan gaztaien? Bai, dadotan gaztaia, dadotan baitare tomatia, eta ni esan bezala ingotena da, hau egozten jarri. Hau ere bai, eta pantatan ura berotzen jarri. Bueno, konta iguzu, irrikintan zeunden, voltatzeko, pena pixat eman dizu. Pena asko, emondozte bueltetiek, azkenien niretzat opari bat izen da New Yorkeko korresponsala izetie, eta, bueno, penaz, baina, bueno, azkenien nator lekutxarrera, etxera nator, orduen ezinaz KGV-ez, ez da? Bai, ez dizue Australia bialdu bentzat, ez da? Alde batetik bestea, ez da? Así que bai, azkenien penie, ze 5 urte izen dire, eta ja
5 urtetan oitzu eitzen zara bizizaren lekura, baina bueno. Eta oitura hori nola izan zen? Aria iritsi, de bai arrelendabiziko urratzoiek etzien errezak izan. Azieri eitzen zen gogorra, esaten aben, zer eitzen dotamen. Ze, klaro, ni bi biderria egon nintzen New Yorken. Baina, klaro, zuzoa zenien turista moduen irize ikusten dozu. Klaro, ikusten dozuz, etxe horratzak, Broadwayeko musikalak, gentie. Baina, klaro, gero zoa zenien ara bizitzen, beste gauza bada. Ze irizde da oso hiri gogorra bizitzeko. Emoten dugu ezetz, baina adibidez, negue da oso gogorra. Luzia gogorra, hotza, ez da amaitzen, martxoan ondino askotan edurre itzen deu, zuek ja nik ikusten otzuen mangala burrien, eta guan ondino txanoa jantzitze, eta da gogorra, gero da oso hiri kompetitiboa, eta gero kontuten hartu bizu bebaini ara heldu nintzenien enaben ezagutzen inor. Ja, bakarrikan sentitzezea, ez da? Jende asko dakazu bueltan, baino bakarrik sentitzezea. Bai, hori da, New Yorken arazoatako bat, jente asko bakarrik sentitzen dela, eta depresio arazoak, eta holan. Gure kasua esan izen hori, ni azkenien... Txikilan egertatu izaten, ni adibes, en Barcelona junitzen bizitzea, ikastea, gozogintza, eta hoi da, zu herri bat, txiki batetik anzoa, ez da, Barcelona, jende pilua, eta kaletik, baina bakarri sentitzezea. Bakartasun hori sentitzezu, bai, eta igual zeo segertatzen zaizu, batzen naiz lurra ero nintzela, eta inorra gestizu laguntzen, da esatezu zer da, eta hemen adidez, hori, herri txiki baten, baina jendiakin bilduta sentitzezea, ez da? Bai, haber, ni suertez, nire familiz egaz joan nintzen, nire zenarra, eta urte bateko semie, momentu horretan urte bat eukiban, orduen, bueno, behintzet, eurek eukin hau zen. Eta egiz da, segiduen, ja, Euskaldun batzuk ezagutu nabezela, eta horrek, ja, euren kuadrilla aurkeztuztien, eta, bueno, hor, ja, famili txiki bat topena ben. Baina hori ere bai gogorra izan behar du, adibidez, solako hiri handi baten, esatezuna, desberdina, lekuak, ez dakazu gertutasun hori amonan ahun, launen ahun, eta ume txikikin gainea, ez da? Kontuten hartu, gu bizi ginen, 5.700 kilometrora. Orduen esan... 5.700 kilometrora. Claro, orduen etxetik 5.700 kilometrora. Orduen ez da leku bat esaten dozuna, azte buru epazetan noa familize biziteko dut, edo hori oso gogorra izan da. Gero ganera pandemia bizi izenaren bertan, eta buf... Oso desberdina izan pandemiaan edo hemen, nola esatezun jendiak, desberdintasun izan dia? A ber, New York izen zan pandemian epizentroa hasieran, eta de repente New Yorken egon zarienok, badakizu edala hiri bat, bizi asko dekona, denpora osan dau jentie kalien, dana dau zabalik, une oro, pandemian, de repente kaliek utzik, oza, bilurre emoten man kaletik kuatiek, bakarrik kuaten ginen kaletik, holan kasetarizek eta derrigor kalera urten bihar ginenak, eta listo, gero, hospitalatan eta bai, oza, ganezka egon ziren, jente pila bat hilzan, baina alan dabe, ez gendun eukizuek eukidozuen itxialdia eta holan. Eta gero, bueno, estatu batuetan pandemia egonda oso politizatute. Bakizue, bueno, Trumpek... Nola politizatute, a ber, kontatu pixkat hori, bai, Trump esatezun etxe hola, ez da? Hori da, Trump zan momentu horretan... estatu batuetako presidentie, eta, bueno, ez ban kudeatu ondo pandemia, hor, egin bazen adierazpen oso polemiko batzuk, adibidez esan ban, lixi, edateko, eta holako gauza zentzubako batzuk esan bazen, eta orduen egon zen... egan bezala, ez da? Bai, eta orduen egon zan... Jose esateu herriak, eta herriak adoze, o no? Jose entzute zan. Claro, egon ziren kasu batzu gentiek edanein bala desinfektanti edo lixi, Trumpek hori esan balako, eta egon ziren kasu batzuk ospitelaera joan zirenak, orduen oso politizatuta egon zan, eta orduen adibidez errepublikanoak maskarillarik ez, demokratak maskarillak bai, eta herrize batu bi herrien nino gehiz daue banandu zan, bai. Hoi da, triskantza, ez da? Bai. Eta zuk adibidez antzaudenian zein bestea, alde bateak agarri, o besteak agarri, ordibidian gelditu, o zetokatzen zitzaizun itia? Niri lan eta lan eitzi, izen da oso intensoa, ni... Azte nintzen lanien badakizue ordutegi aldaketi dau, 6 ordu gitzi hau dauz New Yorken, eta orduen ni esnatzen nintzen goizeko 5 erdizdetan, eta horria esaten doztien, eguerdiko albistegirako zeo zer, hemengo eguerdiko albistegirako, klaro. Eta zu... Zeu zer dekoten, eta hori nila martxan hasten nintzen hor, eta gabeko 11etan, askotan ondino lanien jarraitzen aben, ze irratiko kronikak enbierna bezen, orduen bai, oza, da lan pila bat. Gelditu gabe, beti...
Eta ondo iriste zinen, beti iritsi gabeko sensazio horrekin, beti edo... korrika, baina beti aiege. Baina beti estres eta esaten nahi, beti korrika baten, baina gero azkenien egiz da, beti heltzen nintzela. Eta kio, gutzako, zuk adibidez albistek estatu batutakoa bakarrik matezun, o Ipar Amerika guztikua? Ez, nik eitzen aben, estatu batuak eta Kanada, baina, klaro, eske, estatu batuak... Ez que hori da esatia, como Europa guztia, eta... Ez, hori da, eske, nik beti esaten dut, estatu batuak da hain handize, eta aparte hain diferenti, ez, hor dauz, 50 estatu, baina da izango baziren moduen 50 herrialde baten. Zesteko zer ikusirik New Yorkek edo Texasek edo Floridak edo New Hampshire. Eta nola kudeatzen zen hori dana, hori moitu inbiar izate zinare bai kosta este, kosta oeste, Kanada dana. Bai, eta hori adibidez ez bien ulertzen. Hoi motorran ezin da, eta kotxen ezin da, gazkinak hartu, eta keston treskantzak ez da. Pasetan Santirok eta da Texasen eta mogidu inbiar, baina, klaro, leku askotara joateko kasi biernaben Euskal Herrira etorteko bierdoten beste denpora, ze oso urrun da. Eta hori adibidez nire jefiek eta ez bien ulertzen zaten bien, beha, ondino ez ara eta ez ondino bidien noa. Osa, hemengo nausik esatezu, hemengo jefiak, ez da? Bai, bueno, ondo, bai. Errexako jungo naiz Bilboa, zea guain zeaino Kanada, bestia, transbordok, ez da? Azkenian... Bai. Eta dana egazkin ezite zenun, zure autobazen eukan, eo nolak egite zenun? Ez, nik autorik esan metroz mogitzen nintzen beti, New Yorken, eta hori, bidaia gehizenak egazkinez. Ez dakitzen bat, kilometro ingo nabezen, baina asko. Egazkinez, ez eso apuntatu horre. Igual, emontzat ja munduari hueltie. Bat baino gehiago ni usteet. Bueno, txirreki txarraka hemen, ikusi zuen patata krema nola prestatu deun, oantxe jarriko ditugu plakatxo batian laberatzeko. Ingo dugu, esan duguna bezala, patata sariak, horregatik nire patata masatxua, sartu duten ben mangatxuan, eta gero ingo ditugu patata rejilla esaten, saretxuak, tri, eta laberatu, eta gero anixa bota. Arrautzak egosten dazkau, hauen 4 minutu negosten dira, seituan. Ni uste ja bela xeateako ditutela, eta urotzetan jarriko ditugu. Eta hau, xigortzen dazkau, eta zu ikustean, kosinan ibiltzezea, ez da, labana ondo moitezu, Bueno, egiz esan, han ez dote askorik zukaldatu, denporarik ez dotelako eukin, baina guztetea azte. Gustatzen zaizu. Bueno, eta esan bezala bagoaz txerreki txarraka, gehu voltatuko gea sandwichatan txala da maitzea, baina bitartean Durango baino jungo gea, Tabira etxea, eta ikusiko zueze gauza, txuku nahi diguen. Oso berezila. Kaixo Joseba eta kuadrilla, ni Aitor naz, Durango gauz eta Tabira etxe ikusiko gu. Tabira etxea 18. mendeko etxea da, animalien etxe bat zan, eta oin dela 20 urte, taberna bezala hasi izan, oiasko saltzen zabi izan, eta ontsa guk beste kontzeptua saldu dugu eta hamburguesak emoten dugu. Gero gainera Durangaldeko jentean txat, Tabira zona hau, udan, jendea biltzen dan tokia da, kontsortak egoten dira, orduan guretzat bai esperimentu txiki bat zan, baina probatzeko goguaz. Ontxe negua danez, gerraz bat dekogu kanpoan, eta sobre todo domeketan, tapeo txiki bat egiten dugu, kazuela ezberdinak ateratzen dugu, eta ambiente politia egiten dugu bai. Barra topera dekogu pintxos, eta gozariak bai emoten dugu, gozari espezialak, asai, bol, fruta bulak, tostadak, gozari bereziak dira benetan. Eta gero gabetan ostegunetik domekara, hamburguesa espezialak emoten dugu, hamburguesa gourmetak, eta Tabira pizkat ezagutu duzue, eta ontzeia errezetatxo bat egingo dugu. Hemen gaude, kigu honekin, gure sukaldaria da, eta prestauko dugu Crazy Fingerrak. Honek dira Crazy Fingerrak eiteko erabiltzen duguzan ingredienteak. Panko, irina, arrautza, gatz pizka bat, oiaskoa, marinatxo bat, soja, jengibre eta lima, eta fingerrak untatzeko mostaza eta estia. Lehenengo pausua izango zen, gatza hartu eta oiaskoari bota. Gero, marinato bat egingo dugu, soja, lima raiatuarekin eta jengibrea botaz. Fingersak marinau egiten doguz 24 ordu edo 2 egun, kolore marroitxo bat hartzen da bie.
Gure karta kontzeptu kanaia bat izango zen. Dekoguz bebai adibidez kroketa tai, asko urtetan die, dekiela jengibre toke bat eta salsa satai toke bat, kakahuetea dekie. Gero dekoguz bebai natxoak eta gero sobre todo hamburguesak. Ontxe gabizeiten da tipika smash burger. Haragia hemengoa da, etxekue eta asko notetan da, jaten da bien jentiek ikusten da etxekue dala, latxaberrikue. Hemen dekogu oiaskoa marinatuta. Gero, irinan sartzen dugu, arrautzan gero, eta pankoaz bukatzen dugu. Bezeroak tabiran gero eta gustura dauz, egoten da mezkla asko, jente oso gaztea eta jente heldua bebai. Orduan ambiente politia egoten da, eta egia esan da, eurak dia prozesu honen parte garrantzitsuena. Hemen dekoguz Crazy Fingersak, frigituko guz, eta segidon dekoguz jateko. Hemen dekoguz Crazy Fingersak, Joseba, eta Durangoko tabiratxera gonbidatuta zauzie guztiok daztatxera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ona, eharra plana, ez da? Laun giruan junarrea eta goxatzeko, hola, oiasko, era berezi batea jateko. Oso ondo, horrela jarraitu eta gurian jarraituko dugu, ez da, Amaia? Bale, zer ringo dut? Bale, oso ondo. Zu martxan jartzeko gu egin txaudeia, oso ondo, hola gustatzen zait. Bueno, hemen dakatena da zuri gailua. Ingozuna da, entxalada jarraitu diten, inberezuna da, tomate lau pusketetan baina azalak enduko jo, bale? Eta gero ere bai paxa hauek erditi moztu, berta gota, eta ja entxaladakin listo hongo ginen, bale? Gauzatitan, esan duzu? Bueno, gero laukitxotan horrela, bale? Baina zurituta gotako jogu, eta kenduko jo ere bai goiko txortena, bale? Bale, ni jungo naiz, patatak... Beitu, prestatzen jungo naiz, bueno, patatanak gero igual zuko bukatzen zunean la jarriko izut martxan. Ni jungo naiz ja, sanguitxa betetzen eta prestuzen gero ja, sanguitxeran sartzeko. Bale, edartu. Zuritu oso ikan hobeto? Bueno, berdin du. Bueno, hola, ja, bez, txarto. Moldatuko zea. Lasai. Amaia, eta 5 urte hauetan hainbeste gauza pasatuko zian, ez dakit jakingo zenun izatea zin izanan albisteikola gogorrena, o politena, edo barruan geratu zaizun horietakua. Bizi izen dotez, 3 hauteskunde, 2 presidente, 2 hurakan, eta beste milioi bat geuza. Baina gogorrena, tiroketa bat. Bai, Texasen, Ubalden, eta ziren umiek. 21 hildako egon ziren, eta hori niretzako oso gogorra izen zan, ze, klaro, nik seme bat eukina den hor momentuen, New Yorkeko, bat bakarri dekot, New Yorkeko eskola publiko baten, orden, klaro, zure semea antzion eskola publiko batean, klaro, nik esaten aben, ostras, eske, nau gurasoak eta berbetan, esan doztiez, euren semiek eroan dabez eskolara, pentsetan, ikesten doa zela, eta derrepente sartu da bat, eta hilein deuze ume horrek. Orduen hori niretzako izen zan, oso gogorra, identifiketa sentidu nintzelako eurekaz, eta arman asuntoa izen dalako, adibidez nik estatu batuetan, txarren eroan doten geuzien. Eta adibidez, Amaia, guk hau handikan adibidez kanpotarrak, beti, hori, hain presente daudean armak, hain presente etxe guztitan, jendek, han notizio ere bai hain gogor bizitzen dira, edo normaltzat jotzen due komila tartian, edo nola bizitzen dira han albiste haue? Tiroketa bat dauen bakotzien, holan tiroketa potente bat, tiroketak egunero dauz. Orduen, han albiste dire 4 hildakotik gora dauzenien, bestie konteu bestire itzen, baina egunero dauz tiroketak. Ze pasetan da, tiroketa handi bat dauen bakotzien, eztabaida pizten da, eta azten dire... Umiak edo eskoletan, neolako pasatzen dian, azten dire esaten, baina nik uste dut arman asuntua ez dala aldatuko. Han armak dire gauza kultural bat. Orduen, jentiek esaten du, bueno, berez konstituzioan dator eskubide edekiela armak eruateko, orduen, eskubide konstituzional bat da, eta aparte jentie, hori, dau oso itute armakin bizitzera, orduen, hori ezin da aldatu, ezin dotzi ez armak kendu. Baina ondoa jendia benetan kontra da ona horre buruz, eta benetan, igual hori guk ez digeala iristen hori ikustea, ez da, hori entzutea. Hori da, jente asko dau kontra, baina eskubide konstituzional bat dalez, eta kongresuan aldatu bierko sale, eta kongresuen demokratak ez tekielez gehiengo nahikorik oso gatza izango da hori aldatzi. Orduen, Ubaldeko tiroketa izango zan gogorrenetako bat, gero bebai, Pablo Ibarren epaiketa, gauza asko, bizi izendotez, gauza politxauak bebai, Oskarretako alfombra gorrizen egon nintzen, eta ilusioa
eizten horrek, urakanak, niretzako nola bizidian urakana? Jendia urakanan bila jutea, bai, ez da? Bai, dauze kazatormentas edo deitzuko ziren batzuk, eta horrek joaten dire, hori, urakanan begiz topetan, eta irudiz de grabetan, eta holan. Behan, niretzako urakan bi kubri dudotez, hori bai izan da holan deigarri enjaten Eukiezu gogua horietako kazatormentas batekin juteko horietako urakan baten bile? Urakan baten... Odo etxe barrun sartez jate itxita eta zeiten dezu, lehengoan, tokei azten justo zuzeneko baten, hori, etorri zala urakanan parterik potentiena, eta zan nonor urbalde bat botaten egongo bazan moduen niri, holan, kontinuamente, eta nik berbetan, eta agora eta begizdetara ure sartzei azten, eta egiz da oso babestute egon nintzela, eta ez nintzen egon arriskuen ez ezebez, baina, bai, kuriosoa izen zan, baina inoiz ez dotelako bizi izen olako ezer. Gero, hauteskunde kanpaina, bai, oso, azkenien, estatu batuetan dana da show bat, ez? Eta politika da show bat, eta zelan eitzen da biezen mitinek, eta dana, bai, azkenien, dekozu zentzazio askotan pelikula baten zauzela. Ze guk estatu batuetako gauza asko pelikulatan ikusi dozuz, eta hori, zentzazioa zan pelikula baten barruen nahuela batzutan. Eta askotan gertatukoa errealitateak fikzioak gehitu iteula, ez da? Gero eta areagotu iten dala, ez da? Behitzu, noke imagineko ban Kapitolioan paseu zana, ez? Ni ganera Euskal Herriz den egon nintzen momentu horretan, egon nintzen etxien ikusten ze gabonak ziren gogoratuko dozu, Eta, bueno, ni famili kontu egaitzik eta etorrien biarri zen nintzen Urtero etorte zinean bai edo bai, urte fetxan batetan edo? Bai, urtero etorri, bai, lehengo urtien adibidez Gabona kanpas egen duzen eta nire gurasoak etorri ziren. Gabonak politak izan behar duan estatu batutan, dana elurtuta, bai, oso politze da, gero ganera hori da. Eta betu Kapitolioan esan dezula, guk hemen ningoen un joku bat, eta hemen da, gau, betu. Bai, bizonte ezagune asko ingenun berba berari buruz. Eta zezate zanan adibidez historionen arira? Ez que gentiek ezin ban zineztu. Azkenien, estatu batuetako Kapitolioa da demokraziaren bihotza. Orduen, gentian oso patriotie da eta sentitzen bien, azkenien herrialde osoan kontrako eraso bat zala. Orduen, genti egon zan, ezin bala zineztu benetan hori paseu zala estatu batuetan. Bueno, baina, errealitateak esaten deuna fikzioa beti pasaiteu, zoritxarrez, eta, bueno, hau ebitu zeu zaila da gaina, Hemen jau zaila botatzen nahi dia, hau listo dazkau, zigortuta, oso ondo, txukun eta garbi. Bale, pasak ebai botako ditugu bertara, baina lehen da bezi patata jarriko izutiten, baitu. Ingo deuna da, haber, gatak hementxe da gatontzila, baitu, bat ingo izunik, eta beste zuk ingo ituzu. Haber, nuna gaten hemen gura izek. Ez ditut topatzen, labanak imostuko epuntxa, eta hemen betu, mede goitikanin indarrazko inberda inberzula, hemendikan hartu eta itxi. Eta gero, betu, saretsuak ingoitugu. Botako zu horrela, bat, adibidez, gio, airean eman, eta kentzeko zapaldu. Eta hemen berdina, horrela in, bat, bi, hiru, adibidez, bale? Nagazu hiru marra eta bestea lau, edo alna esun bezala. Honek estatu batuetan deitzen dire grits. Grits. Bai. Bengitu grits bikainak egin goituko. Eta botako dituzu bertan, labian ingoituko eta gero esan deuna ateatzekoen kanela pixka botako dio, Eta hemen, entxaladantzako, ja, urrak ebadazkau, geho pasa botako ditugu, geho ospintxu egingo deu, eta nik hemen luzokerra jarriko ditut. Luzoker, ospintxuak ebai. Eta zuri, etxe zurian tokatu zaitzu egotia, ez da? Barruan ebai. Eta ze sentitzezuan sartzean olako eraikuntza potente batian. Lehengo biderrien alusino behin. Bueno, dau, segurtasun zorrotzara pasetako, ez da erreza sartzi, bai, hori, ez dakit ezatezu, bai, ama benetan, etxe zuri zen hau, arritzute, eta gero ikusten dozu, hango medioak zelan eitzen da bien lan, eta holan. Eta gero, Biden edo, bueno, Biden da momentu honetan presidenti, presidenti dagoenien beran bulego obal ezagunien lanien, marine bat egoten da atien. Eta orduan ezin du ino sartu. Orduan marini atien badauen, badakizu, presidenti momentu horretan lanien dauela. Ai ama, ez dakit nik ondo bana bide. Eta askotan egote alda lanian ogutxitan arrapetzezi. Hombre, orduek sartu biherko da, azkenien
Azkenien, hau apur bat eskaz urte jazte. Oso ondo zoaz, oso ondo. Guain hemen lau marrain horrela, eta pixkat ezberdin ateatzen bai, ez da okuidoikan. Goxuak ateako diata. Bale, bago aztxerrek itxarraka, Eskulanatan enaz oso trebi, Ez, eskerrak, oso ondo aizea. Bueno, eta horri bilige albiste eskaz eta, gogorrekin, zen izan da hola albisteikan posgarriena edo... Jo, ez dakit posgarriena... Politena edo... Jo, asko, azkenien... Niretzako, hori... Politxe izan dabe bai ikustie zelan bizi diren estatu batuarrak eta euren historiz de konteti ez. Azkenien histori bat topetan zendun edo zein lekutan, ez da? Metroan zoaz, ezagutzen dozu pertsona bat eta pertsona horrek histori badeko, eta nire gustatea azten asko, hori kaleko gentien historizoak ezagutzi, gero daube bai kobertura bat asko markeu doztena, eta zan mugan egon nintzen immigrazio krisian inguruko kobertura bat eitzen. Mexikokin edo... Bai, Texasen, Mexikoko mugan, eta hor, familizek zelan aiegetan ziren, hiruileko bidie inoztien umiekaz, eta nik esaten aben, nik azkenien alfombra gorri bat eukiot estatu batuetara sartzeko, eta bitzu honek benetan... Zera, pizkat hemen Afrikarrekin zen pasatzen duen, baina aretago gogorrago igual, ez da? Bai. Bueno, asko gogorrago ezin da izan, baina, desberdinak beste era batea... Oso gogorra, eta gentiek esatetzun, ni azkenien atorrona benetan biherri zena dekotelako. Claro. Eta oso gogorra izen zan hori kubri duti, ez egane asko deporte hueitzen da biez, orduen. Diru pila bat pagetan dabe, hau dana, mafiak dauzatzetik, eta diru pila bat pageu bier dabe aukeri eukitzeko estatu batuetako muga gurutzatzeko, eta gero askotan deporte hueitzen da bez. Eta guke grabe gendu zen, erreka bat pasetan gabaz, amaiketan, etorri zirela super bihurtute ume txikizekaz, eta hori izen zan xok bat niretzako. Ai, ama, zertik existitzea olako gauza txarrak, Bueno, zemozoaz patatekin. Bueno, badoaz. Borrokan. Ez dire zure moduko politzek, baina goxoak berdin. Goxoak, eta politak igual politagoak, hola, artistikoagoak. Bueno. Noski ikusiko dugu, hoi labetik ateatzen dienen, nola ateatzen dian. Eta patata horiek zu hitz bat jarri, nola esan dezu deitzen diala? Grits, deitzen dire, estatu batuetan. Zer nahi duzan grits? Ez dakit. Patata horiek, ez da? Bai, holan deitzen diaki, bai. Zer mouz jaki aldetikan eta estatu batutan? Puf, txarto. Txarto? Bai, Txarto, azkenien eske bitzu. Ni joan nintzen nire aita kortu edeko jaten aben etxeko produktuek oioak deko guzetzien etxeko arrautzak eta dana, eta derrepente ara aiege, hombre, ondo ez da jaten egiz dezan, eta nik beti esaten dut merkiagoa dala txarto jatie, janari zaborra jatie, sano jatie baino, eta gero ez dau, esplote indot. Bueno, ingo du beste manga batxo batia. Eta gero ez dau kulturarik zukaldatzeko. Adibidez, eskatzatan zukaldietan ez dau kanpairik, ez dau estraktorerik. Osa, ez da kanpairik, Eta hor ikusten dozu, jentie doanien iluntzetan etxera, adibidez hartzen dozunien astensora, uzindu eitzen dozu bakotxak zer daroan, esatezu, bizilagun honek geur jango deu pizza, beste horrek kurri. Benetan, eta holan, ez da zukaldatzen. Bakizu baten umien aurtzaindegitik bidalizkuen ohar bat, esaten mesedez fideoa horrek paketeko fideoak... noodles edo... Noodle horiek eruan eskero, edo latako makarroiek nik eraben jakin existiduten direla. Edo latako makarroiek eruan eskero mesedez zabaldute edo erdi prepareta eruateko. Osa, guraso batzuk bidaltzen biezen seme alabak aurtzaindegira, latako makarroiekaz eta prestatu bako noodle horrekaz. Eta gero nire semie kontetan, guk etxetik eroaten zaun janariz eta egun baten brokoli. Eta ezazten ama, ume bat eukiot esaten holan buruegaz ez jateko brokoli. Eta nik sanotzen markeldazuk zein zutan, nijan. Osa, guk azkenien marmitakoa eta holan preparetan txagun, eta berak eraten man, etxeko janarize. Eta adibidez, oso garesti da janari ona erostia? Adibidez, barazki ona, fruta ona... Esatezunean, azkenien hori esatezu, igual hamburguesa txar bat jatiak zu, €5, eta... Hori da, pizza zati bat $1 bat, piper bat $3,
$1. Ta piper bategaz ez tozu eitzen ezer. Esan gure dut. Eta zergatik hain disberdintasuna handi hori, piperrak erabiliko ditu pizza hori egiteko, ez da? Bai. Ze piper, ez da? Ze piper, ez da, eta dana, hori, sabore gitzikoa eta holan, gero topetan zendu zen egiz esan, gero egoten ziren, merkatuek, holan, gauza ekologikoak eta dekiesenak, baina oso garesti esaten zuen orokorrien bezala, ez da? jentiek nahiko txarto jaten deuta gauza da New York. Baina nik beti esaten dut New York dala burbuja bat, benetan estatu batuak zelakoak diren jakitzeko urtenen bierzara New Yorketik. Eta hor ikusten dozu, zoaz beste estatu batera, eta ez dau herri erdigunerik da, olako bide luze bat, eta hor dekozu donuts kate ezagun horietako denda bat, kafetegi bat, pizza eta hamburguesa kate horrek danok ezagutzen dugu zenak, eta hori da herri zentroa, orduen. Dana hitzen dabe, kotxetik urten barik. Orden doaz, eskatzen dabe horre uren hamburguesi edo, eta jazta, eta bai. Hori, pelikulak adibes juntzea ikustea pelikula kotxe barrutik handa hola. Bai, eta zinien etzan da. Eta zinien etzan da? Etzan da. Nilo hartzete xerita, earra inbernu nio. Lehenko egunien joan nintzen nien, esan baina zer da, hauzinien eta etzan da. Eta bai, nire pasei azten baten pelikula eskasa, kostei azten lo ez geratzia. Bueno, hori arra, txukun eta garbi, bikain. Hemen, arrautzak gero txikituko ditugu berta gota, pasake bai eta urrake bai, inbiar deuge ospintxua, hauek sandwicheran sartu, eta bagoaz honekin, labera, azkenengo txorta jarri, eta hori nolako txukuna geratzen zaizkigun. Hemen, baitu gazta gauri, gazta pixkadaka, bikain. Bani joa, labea. Bale, hau listo, eta bueno, Amaia eta launak gaur bakizue gazta mordo badakau mai gainean, baina nola ez gure gaztak eharrak dira, Eta gaur kungo hartzai gazta txapelduna ikustea, lehengo urtekua, eta larrean daude, eta ikusi ardik, eta gazta ikusiko dugu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, egunon, Bego eta Patxi gara, larrean gaude eta etorri zarete gure ardiak eta gure gazta ezagutzeko. Larreako gazta, ongi etorri! Hemen gaude larrean, bai etxe ondoan, bai belardi batean, eta bueno, ikusten duzuenez, hartaldearekin gaude. Paskual da nire aitagin arreba, bai, bera elgeako da, beti da nik izan dituzte hartaldeak, bere aita, bere aitona, berraitona guztiok, bai, eta ona etorri zenean, jarri zuen bere hartaldea. Gero Patxi orain dela 25 bat urte edo, utzi zuen bere lana, pentsatu zuen agian etekin gehiago erantzela usteapenatik, eta erabaki zuen formakuntza bat egin, gazte egiten ikasi, eta gaztandegian martxa jarri zuten. Bueno, guk badaukagu ardilatxa, aurpegi beltza ikusten duzunez moduan. Udan pasatze dituzte mendian, orko mengo mendietan edo, eta orain ja, erditzeko garaia heltzear dagoenez, hurbiltzen ari dira etxera. Eta negua hemen nahiko gogorra denez, batzutan neguan ematen dute nahiko denbora korta barruan. Hor elikatzen dira gehien bat zerealen nahasketa eta baitere udaberrian heltutako alpalpa. Eta gero ja bigarren txandan izaten da normalean otsailean edo. Bueno, ezagutu duzu gure hartaldea eta orain joango gara gure gazta ezagutzera. Bueno, hemen gaude gure dendatxoan eta hemen ikusten duzuenez daukagu gure gazta. Egiten dugu ezabal gazta naturala eta keatua. Zaporea eta testura aldetik, testura leuna eta baita ere alde berean sendoa. Eta bere zaporea da, nahiko bizia gatxagi naturala erabiltzen dugulako egiteko. Gure gaztaren ekoizpena hasten da abenduan, gutxi gora bera, bai abenduaren erdian edo, eta luzatzen da uztaila arte. Gazta, ikusten duzuenez, etiketa esa partez badauka baitere bere kontraetiketa edo izenekoa, eta baitere atzeko partean agertzen da kaseina izeneko basigilua. Hau da, gaztaren NaN bezalakoa. Bai, hemen azaltzen da, nongoa den, nor den hartzaina, noiz egin den, eta hemen agertzen da gaztaren informazio osoa. Gure gaztaren izena ezaguna da larreako gazta jartzen delako, baina hemen etiketan baitere daukagu jarrita Paskual, eta jende asko ezagutzen du Paskualen gazta dela, azkenean da aitaren izena, eta bere omenez edo jarri genuen etiketa zen izan zen hemen lehenengo hartzaina.
Eta berak da, saria jasotze dituena. Bueno, ilusio handiz jaso zuen azken sari hau, Euskal Herriko txapelketa izan zen eta geratu ginen lehenengoan, lehenengo aldiz. Eta, bueno, superposik gaude berarekin. Ikusten duzuenez, sari ugari ditugu hemendik, eta, bueno, azkenean Arabako txapelunak izan gara, bigarren sari irabazi, hirugarrena Ordizian irabazi genituen baitere bitan, 2020 eta 2003an. World Cheers ospetsua dena munduan, munduko gaztarik onenak ateratzen direla, eta baitere irabazi ditugu dominak, zilarrezko dominak, brontzesko dominak. 2005an baitere irabazi genuen Espainiako txapelketan, eta geratu ginen lehenengoan. Pues sari ugari ditugu, bai. Bueno, eta nire eta moduan kontatuko dizuet, aita santua baitere dastatu duela gure gazta. Daukagu bezero bat, daukala seme bat Amazonian, eta, bueno, etorri zenean Vatikanora egon zelako hiera dolako zerbait, eraman zuen gure gazta aita santuari emateko, eta, bueno, hor daukagu argazkia nola ematen dion eta nola dastatu zuen. Esan zuen oso gazta gozoa dela, baina hobe zela ardoarekin jatea. Bueno, Joseba, badakizu, Euskal Herriko artzai gaztarik onena dastatu nahi baduzu, zatoz larreara eta dastatu larreako gazta. Agur! Aupa bego eta aupa patxi eharra gazta, Benetan, itxura edarra. Ardia txukun, eta... Zen buzkoan, hartaldek eta ikuste aldian. Hombre, New Yorken ez. New Yorken ez, eta tokatzen zaitzun gutian, Texas aldea eta bestia, eta hor ikusiko zen. Han ikusten zan, ganadu eta holan ikusten zan, bai. Bakero asko, ez da? Bai, eta benetako kauboiek eta... Kauboiak, eta hori berezia izango, ez da? Esan dezuna leheno, ez da? Pelikulan barruan sarte zineta olako lekutan, Bai, eta gente benetan doaz, ezuk esatezu, ez dire joango hola, bai, benetan doaz, kauboien botakaz, txapelagaz, eta holan doaz, kalera, bai. Ona, ze berezia. Bueno, zure zemere zukalden gustatzen zaiola badakit, ez da? Bai, gustetan jako, eta han New Yorken bitzuero aten gendun zukaldaritza klasietara, eta baten badakizu nor egon zan klasietako baten, Irina Shaik, modeloa, bai. Eta, klar, ni sartu nintzen lekura, eta ikusi naben eskie, eta zanen, ai ama, nor da, nundik ezagutzen dotze, guapien nor da, eta, klaro, gero konturatu nintzen Irina Shaik zan, eta, bueno, badakizu Bradley Cooper aktoriegaz umie eukiban, eta... berak be umieroan ban klase horretara, eta gurasoak egoten ginen umiekaz batera klasien. Eta orduen ni Markeleri euskeraz esaten. Markel, jolastu horregaz neskatzuegaz. Eta lia deitzen zan. Eta umie, derrepente etorten zan nireine, eta ez dakiz gaitzik besarkatzen hasten zan niri. Eta Markel, esan horreri umieri zetako dator zureine hori umie, eta orduen ez bana izen jolastu beraz. Lagun intzinaten edo... Lagun intzinaten edo... Dituzan historia. A ber, gero Irina, umie etorten zalez denpora osan niri besarkatzen, esatezten, parkatuta, ni tranquil, ez da pasetan ezer. Da esan, bueno, urrengo hastion joango naz, justo separetan egon ziren bera, eta Bradley Cooper, da esan, Bradley Cooper topetan doten klasien, da ze paseko, konbidatzeko afaltzea edo hola, da pandemiza iegezan, eta ez hor eratu zan nire laguntasun edo dizkidetasune Irina Shaikegaz, kuriosoa izan zan. Ona, berezia. Eta hango adidez, klase hori zukaldaritzeko zeirak azten zuten, zenbat urte dezazka zure semiak? Hasi zan, 3 urte gaz edo lan joaten zan, bai. Eta hitzen bien, bueno, batez be, zan, holan, barazkiakaz eta hitzen bien zen. Gauza asko, zen ikustetu mieri erakutsi nahi ziela, hori, oza, barazkizekaz eta... Gauza gozoak einaldirela, eta holan, Claro, bueno, guk hori gure etzietan betian ikusi dugu, baina esan zuen. Baina han ez da ikusten olakoa. Orden bai egon zan apur bat enfoketa, horretara eta hitzen biezen, ez dakit, brokoli mafinak eta olako gauzak. Vale, bueno, hauek aidea itxura hartzen, Bai, badoaz. Bai. Emango jo beste minututxo bat, baina ja behitu txikiago egin da azkau. Utziko du beste minututxo bat, eta kanpora atako ditugu, eta anixa botako dio gainetikan. Bueno, hemen ingo deuna da... Oso ondo zoaz horrez, da? Bai, bueno, banabil.
Bueno, Amaia, eta gabonak ez dira ospatzen, ez da? Bueno, beste erabatea, egun potenteak badaude, baina ez da, bueno, kontatuzu nola joan historia. Gure moduen, guk azkenien gabonak familizegaz eta ospatzen duguz, baina estatu batuarrak gabona baino gehiz dau, ospatzen da biena familizegaz da Thanksgiving. Eta Thanksgiving da akzion de gracias edo eskerremate eguna moduen ezagutzen dana, izetan da azaroko azkenengo ostegunien, Black Friday baino harinau, eta, bueno, horre tipikoa izetan da familizegaz edo lagunekaz elkartu, eta indioiarra preparetan dabe. Indioiarra, arandano, saltza eta olako gauzak. Eta orduen, bueno, neukitzen dabe ordu pila bat indioiarra, reieneu eitzen da biebe bai, eta bai, oso jai berezize da, eta, bueno, eurentzako da urteko egunik seinalatuena. Ona, eta orduan egun hortan, zuek non juntatzen zinaten, ozenekin, edo... Lagunekaz, gure familiz lagunek ziren, eta, a ber, hau igual ez naben esan bierko kamaran, baina, aitortuko dotzuet, erosten gendun, eske hori zukaldari bateri esatie, indioi arraia prekozineta. A ber, Ameriketan zeunden normala da, laserion. Eta orduen, esan egoten oso gozo, baina, bueno, guk tradizioa segiduti arren. Zer ez da erostenan prestatuta? Hori da, eta orduen ja saltzen bien indioi arra, hori erdieinde, eta berotu inbierzan. Eta, holan, maioriako lan esaten ban, eta alan eitzen gendun da, bueno, behintzete eguneri antzapur bat emoteko. Eta lagun asko juntatzen elkarte zinaten? Bai, amasei lagun edo lan, igual. Vale, eta jendie amasei horiek euskaldunak edo kanpotarrak? Ziren, claro, justo Thanksgiving ospatzen gendun kuadrillie, ziren batzuk euskaldunek eta gero beste batzuk Madrilekoak, Salamankakoak eta holan, eta geizdenak ziren ikerlarizek. Zenik justo New Yorkera iegeu eta ezagutu nabezen lehengo bizek izen ziren, neskie euskaldunek, algortakoak. Neskie zientzialarize, ikerlarize estatu batuetan, minbizizen inguruen ikerketa bat eitzen egon zana, eta gero mutilezan irakaslie. Eta orduen eurek aurkeztuztien euren kuadrili edo, eta ziren geizdenak ikerlarizek. Orduen nik esaten dut, zientziari buruz bepia atik ezidotela. A ber, detalletxo bat guri kontatzeko. Badakik probetak zelan garbitzu eta dana. Ze, klaro, konbertsazio asko lakoak ziren. Zen nini eurek geizdenak ikerlarizek ziren. Orduen, bueno. Ona. Bai, ondo. Ez zinaten aspertzen ordu. Betu, entxalada prestatu ezu, Bai. Oso doktore jarri, zuk egurretan nahi nun jarri, baina igual hementxe bukatuko dugu, hementxe utziko dugu. Guain, ingo deuna da, olio espintxua prestatu, ingo zu albaka ostuak perexilia bezala pikatuta berta bota, hemen dakau oreganoia lehortuta berta botako dugu, limoizuku pixkat, emango izut olio virgina, eta gatza pixkat. Oneri ostoak enduin bitzatez? Bai, ostuak bota bakarrikan. Vale, hemen gatzare bai pixkat, eta bagoaz, hemen gure... Badoa, itxuri hartzen. Badijoa, bai. A ber, eta guain Euskal Herrira etorri zeara, bueno, ze gauza... Denbora gutxi zuaz, ez da? Bai, azaroan aiegen nintzen, osake, bai. Bueno, ja oitzen, lehengo hastietan ondino jetlaga eta da nahi gertzen da ben, bai. Eta adibidez gidatzeko, hane gidatzezu autoz alde batetik, eta guain hemen beste aldetik, eta ez dakit, ez? Estatu batuetan hori da Inglaterran. Bale. Estatu batuetan baina kotxiek dira automatikoak, hori bai. Bai, eta hemen guain kanbiloak erabili behar. Badaude automatikoak bai, hartu deko zu. Bai. Bueno, hemen ia bukatu dugu gure historia. A ber, atako ditugu patata hauek, hamburguesa baitu. Egarrein deu. Sandwicha, hamburguesa, ona zuen bezala ditu. Ingo deuna da, atera bat. Indet bi aldetatik zanpatu, hain potolo indeu, ez zitetela sartzen. A ber, hemen, azpiko itxura, bitu, egarra. Bero, eta hau horrelaxe. Bitu, hau bateko eta mendikan esarratzeko. Zeratikan bat prestatuko du plateria, baina bila jango ditugu, Vale. Bueno, hau, kanporateko dute bai. Hau txikitzu hau, ez da? Oso ondo, horrelaxe. Ezin jobe, bai. Ez dut txikitzuko gehiago. Ez, oso ondo. Hola, botako dugu, entxala dai, bonea bota txorrota behar bat olioa, limoizuku pixkate bai botako dugu, vale. Bota txorrota behar bat, bota gehiago olioa. Gehiago, bai, bildurri gabe. Ai, urrie da eta... Hoi da,
galanta. Han ze olilua eta garesti ez da? Bai, eta han batez begoten zan italianoa. Italianoa. Bai, produktu gehizenak ziren hori italianoak. Badakizu italianoak saltzen dutela askotan olilua hemengoa dana. Jartzeu italiano, eta hemengoa da. Bai, ala kontatzeu. Bai, baina italianoak abila dira, eta bakizu. Bueno, ze patata berezia. Bueno, aztu zai berriro izena, nola zan patata ben izena? Grits. Grits. Ona. Ai, ama. Badieru. Gainean. Horrela, xe. Hemen txe jarriko deu. Baina, hau poixe potolo daula kanpon jarriko deu. Horrela. Xitanto bat. Eta, bueno, oain hemen, ikusiko zaitu gure, bai, ETV-en buru belarri, ez da? Bai, oin, azkenean lan bardin gehitzen, baina, bueno, hemengo notiztek kontetan. Txikila gehatuko zaizu, hau txikila gehatuko zaizu, ez da? Bueno, mundu ezabala da, eta ondi urte asko dekote zaurretik, así que no jakin, da bezala, beti dau bidaiatzeko, aukeri eta turista moduen jatia. Eta turista moduen goxatzea. Gatza bota diozu? Ez gatzik ez. Gatza botako jaure bai, bildurri gabe. Eta guain hau, bitu, horrela xe jarriko dugu hemen gainetikan, bitu, dana botako jo. Hala xe, indiu gaurre eharra. Entxalada mundiala, hemen, hau bero dakau, eta gero, sandwich kubanua, eta patatas, Grits. Mi esker, retortzeatik, eta hemen ongo geha, zuri nontiziak entzuteko zain. Eskerrik asko zueri. Agur, ondo pasa. Agur.